Presta itzagun orain gure buruak eta jar gaitezen sasoian. Bai, sasoian jarri behar dugu bai, eta horretarako Inigo Bizens. Etorri zaigu, arratsaldeon Inigo. Aizu Inigo, azken aldian gu hartu gara, kalean kirola egiteko geroz eta aukera gehiago dauzkagula. Kalean, parke publikoetan eta leku hauetan egokitu egin dituzte kirola kalean praktikatzeko. Bai, nila pentsatzen dut, herri bakotxak beran guni aukela ez da. Hori guni, 3. adineko jentintzako guni, oso aukera ona ikusten dut nik. Ze abantaila ikusten dizkiozu honi? Nik pentsatzen dut, gaur egunin kirola eta gauen sasoi egoeri krisis eta bar, kalin doako kirol maila bat eukitzi edo gune bat eukitzi, oso berazgarri dela ez da, danontzako. Edo zen lekutan eta edo zen momentutan. Edo zen momentutan, etxeko modu. Zuk esan duzu, batez ere 3. adineko pertsonengan pentsatuta daudela zonalde hauek. Bai, hemen ikusten dugu ez da, honek gunik danok ikusi dauz, ibili igual gitxirek, 3. adineko bai igual gitxi baina bai. Ikusten dugu morun, gorputza zen genken pilo bat ariketa ez. Ez takau igual oitxura iketxeko, baina genke bularra lantzeko, bizkarra lantzeko, hainkak etxeko ariketa, pilo bat. Eskanin, di parke funtzional batzuk, bai, gorputzeko edo zein atal mugitzeko balixo eskunak ez da. Ariketa kalistenikoak okerrezpanago, izen hori dute. Bai, kalistenikuti batez be geure gorputzaz, ikusten da morun, geure gorputzak dakarren resistentzi zibiltzen dugu laguz da. Hemen lortu bidana geure gorputzan pixun araberako eta indarran araberako harmonisa bat. Aldala geure gorputze ibiltzeko kapasak izan, ez da. Eta nola baitere osagarri edo tramankulu handiegirik gabe, kirola egiteko aukera. Bai, aukera poli bat. 3. adinekoen kasuan, zein izaten dira arazo nagusienak edo... Hombre, batez behorretxetara bideratut ez da, horrek arasuk ekiditeko. Normalin aurreko saiotan esan dugu morun, lehenengoku bizta-biztara da masa muskularra, bai. Masa muskularra, geure artikulazioen hori mugimendu murriztu itzen da, sarrak etxen gazen egin, lusak eta txikitzen juten ga, ez dakau elastizia bat, ez dakau malgutasun bat, horrek izango zin 3 lehenengoko. Beraz, artikulazioak, luzaketak eta gero masa muskular hori landu behar. Kirola, zurekin ikasi dugu Inigo, onuragarria dela oso, 3. adinean ere, bai, kirolerako ez dago adinik, ze onura ekartzen ditu ba, 3. adinean, ja adin horretan? Hombre, lehenengoko izango zan, masa muskularra ez da, aldala, adinak berak masiak galtzen juten da, igual irabazizto bengo, baina bai alegindukoa mantenitzen, bai. Engo kirola, aldauenik eta hobetuen egoteko denporan, ez da. Gero besti argi dana da, gero kritika txiki bat dago ez da zuetxen, baina argi da, olako lekutan, zemat eta jente geixabatu, igual gure kasu ez da izango, baina 3. adineko jente asko da, igual bakartasun puntu baten da, olako lekutan interaktuati beste batzukin, kirolak beti bakia onuri itxen da bai gazte zein zar, hori aukeri 3. adinekoa emoti hor pultzatxo bat, kritiki bilaten maztezu minuto baten esaten, nik hemen esango nean kritikire, ondo da honen lekuk ipintxi, baina arduralez, arlo publiko baten da, baten bat birou, ze gazteiai oso gatxe da inkulkati kirola etxera, 3. adineko gazteiai ondik hankexau ordun, baten batek arduri hartzi, gaur batukoaz, igande goxe baten, 10-etatik 12-eta... Leku horietan kirola egiten laguntzen. Ze hordaz. Inigo, 3. adinekoei dagokionez, begiragu gorputzeko atal batean zentratuko gara. Eta dira, eskuak. Ze asko erabiltzen ditugu eskuak, baina, xartu egiten dira hauek ere. Bai, gure kasun ez ga konturatzen, ez da? Zuri igual ni baino harintxoa konturatuko za, sarraguaz ez da, baina. Adibidez, eskuk, ez da? Guk egunerokotasunin, botella bat ire biroguenin, edo zer poltzartu biroguenin, ero etxeko tramankulokin ibiltzen gazenin guk ez dugu hori igarten, ez da? Baina adinin aurra guzenin, mugatzen juten ga, bai? Nik 3 ariketa praktiko ipiniko nitzu zen, bai? Lehenengoko izango zen, batezbek gure koordinazio hilantzi, ez da? Bai? Honek gerreza moten dau, baina sasoi batetik aurrera, kostaileike, bai? Harina bat junginke, bai? Koordinaziorik galdu egiten da. Koordinaziorik landun bide, bai? Gero apurtxu bat injarra landuko duen. Hau izango zen eskuk luzatu, topera itxi ingo neban, aldanik eta gogorren itxi, da zabaldu ingo neban aldanik eta aldan guzti, bai? De hor, bai? Igual esango neban, 20 segundo gonaz, o 10 bider, baina hor gogor, bakotxa beran baian aldabenaz, bai? Horrekin indarra lantzen dugu. Indarra lantzeko. Eta hau beste aukera bata, ekarritxua zen hemen pelotakin, hau oso bigune da, igual gutzako, baina beste bat entzako ez. Hone pelotik ibiltzi eskutan, aldan guzti estutu. Lagungarria da hori. Eta honeaz igual, segundo txu biegon hor, bi askatu, beste segundo biegon hor, bi askatu. Hone da nati askanin, praktikotasunin, gauza errezak, baina ez tietxen, eta gogun eukitxekuti bai, honek izez gazu kostaten etxi, da atzapartotuaz bai, da sasoin igual,
igual artrosis handi bat akarren antzako, igual ez da honena. Bai, minak arrelako artikulazio itxan. Bai. Baina beste edozeinek, etxine etxeko. Eta horiek egunero egitea komeni, edo, Bai, bueno. norbera ikusten dauze maten gora, baina honek lagunduko eskun, edo zer kolpe emitzagoenin, egunerokotasunin, bueno, hau etxin baro gaztine, bosba biderrero, eta 10 minuto beste askota. Hor geratzen dira, eskuekin egin beharreko ariketak, kalean kirola egiteaz eta gu hirugarren adinean zentratu gara, baina geroz eta gehiago gazteak ere ikusten dira kalean kirola praktikatzen, inigo. Street workout izena omen du honek, Hori da. Izene handi xauke gaina. Bai, oso. Ingelesez. Bona, hemen ikusten da, ez da, hau ondekan ez da gurera. Gu bestera bateak hau itxute, baina, bueno, hemen ikusten da morun, nudi xanbiko esan, edo hueldi derretan da bizonik, ez da? Bai. Baina, ikusten da morun, da aukera bat, doakure, geure gorputzaz gabiz, ez gabiz inungo tramankulo berezi, ikusten da morun, herriko farola bat isaleike, eta pilo bat aukerak aukirolatxeko hor ikusten da zintxiaz bai, datu zuen. Azkanin, esango enduen hau datorrela bat ez be, ikusten dugu hor paralelak, edo anillak, kirol olimpikutik, kalera bideratutako hori bat, bai. Hau adibidez, pilo bat etxen da Europan goiko aldin, kalin, pentsaten belako, gizarte osasuntxu batek, bizarko eguneko gerra baten, lagunduko ganela, eta hortik datorren, horren injarra hortik dator berez, ez? Eta, bueno, ez da ikusten, baina igual ikusiko da amendik aurrera. Aizu, eta beste kontu batera aipatu nahi nizun, parkour izena duen beste modalitatea, Bai. Oztopoa gainditzea edo itzatekeena. Ez zelako errez ikusten den, ez da? Bai, ikusteko polita eta erraza da, baina, bueno, egin egin behar hori. Zemat ordu sartuko ben, honek, holako, txiri buelta bat emoteko. Hau be, Frantzin adibidez, kristonin jarrako honek. Hemen igual ez dugu ikusten horren beste, baina ni pentsan dut ja badabil jenti, Euskal Herrixan be bada jentia gotxen da bena, da hemen argira lehen esan duen hori harmonixi, gure gorputze eta indarran arteko ergonomixi, hau baino, iso biabarik eta nik sala baten etxen dut, gina iso baten etxen dut, askotan mugatzen gara lauarik eta egin de, postureo eta horre esaten da gauzek. Eta kaleak ematen ditu aukera gehiago. Haude, kriston aukeri. Hauek, bueno, ikusten ari garen hau, bueno, ona ailegatzeko asko entrenatu behar da, baina, bueno, pixkanaka az gaitezke, Hombre, bai, gau behar ziginke, Igual adibidez eskietan bajatzen zin, azkanengoko hiru eskiarak salto. Begira, hori da. Ondo gozan, bai. Begira, Inigo Bizenz, gu aholku horiekin geratuko gara, hasiko gara eskailerak pixkanaka saltoka pasatzen, eskerrik asko, Oso ondo guzua, eskerrik asko.